biztanle guztiak etxe aurrean bildu ziren, elkar hobeto ezagutzeko asmoz. Repek zioenez, primeran zegoen bakoitzak bere kanta izatea, baina guztiak elkartuko zituen kanta bat sortzea proposatu zuen. Denen artean kanta prestatzen hasi ziren, baina kanta horretan pentagramaeneako bizilagun guztien izenak agertuko ziren, baina izenak oso luzeak ziren. Orduan, erabaki bat hartu zuten. Bakoitzaren izenaren lehenengo hizkiak hartzea. Honela, Domingo, do izango zen. Repe, re. Mikel, mi. Fatali, fa. Solferino, sol. Lázaro, la. Eta Simon, si. Orduan, berehala hasi ziren kanta egiten. Eta bukatzeko zer? Nola bukatu? Behin eta berriro saiatu ziren, baina inork ez zekien nola amaitu kanta. Mundu osoan zehar bidaiatu zuten, arazoari konponbide bat aurkitzeko. Munduko musikaririk onenekin hitz egin zuten, baina inork ez zekien kanta nola amaitu. Baina azken saiakera bat egitea proposatu zuen Solenikurrak. Berriz kantatzen hasi ziren eta bukaerara iritsi zirenean ahots bat entzun zuten. Horize, eta bukatzeko do, bukatuta zegoen pentagramaeneako kanta. Baina abestiari nork eman zion amaiera. Bapatean, han ikusten zuten mantxo kantari zetorren lagun berri bat. Solen Ikurraren aspaldiko laguna zen, Dorotea Dordoka. Pozaren pozez, pentagramaeneako 3. tartea eskaini zioten Dorotea Dordokari, eta baita berak onartu zuen ere. Eta ala bazan, ala ez bazan, atera dadila pentagrama eneako atarian. Agur!